magnetikoko lotura teknologiek ez dituztela betetzen industria adimendun eta jasangarriak bete behar dituzten baldintzak, eta horregatik aurkeztu dudan lan honetan partikula magnetikoak eta epoxi erretxinak nahaztu ditugu. Eta eremu elektromagnetiko baten pean material honek dituen propietate itsasgarriak eta desitsasteko propietateak ere neurtu ditugu. Proiektu eta lan honen ekarpena izango zen etorkizun hurbil baten aurrez aurrekiko dugun arazo bateri azalpena bilatzen saiatzea. Marte planetako balitza atmosferikoek nola eragingo da bien zitu bertan osagai metalikoak fabrikatzeko eta konpontzeko gai izateko, ez? Proiektu honen ekarpen nagusia izan da aztertzea adimen artifizialak zer onura ekarri ditzaken material zientzian eta batez ere eredu konplexuak ditugunean. Horrela, egunerokotasunako problema asko ebatzi ahal izateko. Nire proiektua Subimaten barruan sartzen da, eta batez ere bi aldetan banatuta dago, alde batetik kimika sostenible munduan, horrela sintesian erabiltzen ditugun hiru erreaktibak, ingurumen jasangarriak izatea, eta beste aldetik ingintzaren mundura begiratu dugu proiektu honetan, eta orduan zuntzak egitea poliuretanoetan eta sartzea engintzaren inguruan. Iruditzen jata euskaran terminologia garatzea funtsezkoa dela, arlo zientifiko-teknologikoan euskararen erabilpena indartu eta sendotzeko, eta hizkuntza beraren normalizazioa bultzatzeko. Gaur egun tamalez ondiokan gutxi dira euskaraz komunikatzeko eta euskara divulgatzeko lako kongresuak, eta plazer handi bada materialen zientzia eta teknologiako kongresua eskaintzen duzkun aukera bezalako baten parte izatea zehatzeko uraletik bai euskarari ematen zientzia munduan merezi daben tokia. Euskaraz zientzia eta terminologia garatzea oso garrantzitsua da, ematen digulako aukera euskaraz ere horrelako ingurunoetan lan egiteko, eta horrez gain ematen duelako aukera gure atzetik daudenek euskaraz ikasteko ere zientzian eta teknologian. Euskaraz egiten diren kongresu gutxi ditugu, eta honetan aukera eman digute gure proiektuak euskaraz hitz egiteko eta kontatzeko egin ditugun lanak, eta gainera horrela termino berriak euskaraz sartzea ahalbidetu egin digu eta postasuna handia ematen dit.